Senideok, egun ona eman diezagula jaunak. Gaurkoan, Elizak festa argitsua ospatzen ari da. Jesusen gorputz santua kaleetara aterako dugu. Bere maitasuna azken bazterretara irits dadin. Beste gainerako egunetan guri dagokigu Jesusen presentziaren sakramentu izatea. Zeren deituak izan gara eta dei horren ondorioa dugu beti berri on baten emaile izatea. Aurreko igandean, Aita Santu Frantziskok erakusten zigun nola Jesus den deiaren eredu. Gaurkoan, bere maixu izaera garatuko dugu. Horretarako Nazaretera goaz, bere herrira. Jesusek Isaias profetaren pasadizoa irakurtzen du. Eta bukatu ostean, esaldi bakarreko prediku batez aharritzen gaitu. Honela dio, gaur entzun duzuen idazkia gaur bete da. Horrekin Jesusek adierazi nahi du profezia horrek berak berari buruz esan nahi duen mezuaren muina hor dagoela. Horren arabera, guk Jesusi buruz hitz egin nahi dugun bakoitzean, bere lehen aldarrikapen hau azpimarratu beharra daukagu. Bost osagai nagusi ikus daitezke bertan. Lehenengo osagaia poza da. Jesusek aldarrikatzen du, jaunaren espiritua niri gain dago. Berak bidali nau, behartzuei berri ona anuntziatzera. Hau da, pozaren mezua. Berri ona. Ezin daiteke Jesusi buruz pozik gabe hitz egin. Zeren fedea, elkarbanatzeko maitasun historioa bikain bat den. Jesusen testigu izan, bere izenean besteen alde zerbait egin, biziaren lerrotan halako doain ederra jaso izana, ezen inolako hitz ez dela gai esperientzia hori adierazteko. Poza ez dagoen unean, evangelioak ezin du aurrera egin. Bigarren osagaiarekin goaz, askatzea. Jesusek hala dio, atxilotuei askatasuna aldarrikatzera etorri dela. Horrek esan nahi du, Jainkoa anunziatzen duenak ezin duela proselitismorik egin, ezin du bestea zamatu, arindu baizik. Bakea eraman eta ez kulpa sentimentuak. Jakina, Jesusi jarraitzaileak azesiba dakar, sakrifizioak eskatzen ditu. Bestalde, munduan, edozein gauza ederrak esfortzu hori eskatzen badu, askoz gehiago, bizitzaren atal erabakior eta garrantzitsuenak. Hirugarren osagaia, argia. Jesusek hala dio, itxuei ikusmena ematera etorri dela. Deigarria da Biblian, Jesusen aurretik ez dela inoiz izan itxu baten sendaketa. Inoiz. Mesiasen etorreraren garaiari zegokion zantzu hori. Baina hemen, izketan ari gara ez soilik bista fisikoari buruz, baizik eta bizitza modu berri batean ikustera daraman argiaz. Bada argira etortze bat, birjaiotza bat, soilik Jesusekin gertatzen dena. Ongi pentsatzen badugu, horrela hasi zen guretzat bizitza kristaua. Bataioaren bitartez, garai batean argitzea deitzen zitzaion sakramentuaz. Eta zein argi eskaintzen digu Jesusek? Semetasunaren argia. Bera aitaren seme maitea da, betirako bizi dena, eta beraren bitartez gu ere
seme alaba maiteak gara, betiereko maitatuak, geure erru eta akats eta guzti. Orduan bizitza ez da jada, ezerantz egiten den bide itxua, ez. Ez da zorte edo zoritxar kontu bat. Ez da alabe arrezko gertakizuna, edo astroek eragindakoa. Bizia aitaren maitasunagandik zintzilikatua dago. Eta bera gu guztiotaz arduratzen da. Laugarren aldarrikapenaren osagaia, sendaketa. Jesusek dio, zapalduei askatasuna ekartzera etorria dela. Eta zapaldua horrela sentitzen da, bizitzako hainbat gauzengatik. Gaixotasunak, nekeak, larrialdiak, kulpazko sentipenak, akatsak, bizioak, bekatuak, gauz guzti hori, mundu honetako erremediorik ez duena, bekatua da. Gizakiak gaizki egindakoaren zama darama. Baina Jesusen berri ona da, gaitz zahar honek, bekatuak, garaitu ezina dirudien gaitzak, ez dituztela jada, azken hitza. Nik bekatua egin dezaket, ahula naizelako. Zauritua nagoelako. Denok egiten dugu. Baina honek ez du azken hitza. Azken hitza da Jesusek eskaintzen digun eskua. Bekatuagandik altxatzen gaituen eskua. Eta hau, zenbat alditan egiten du. Behin, bitan, irutan, ez, beti, gu gaizki gauden bakoitzeko, jaunak beti eskua zabaldua du. Eutsi eta eramaten uztea besterik ez dago. Jesusek beti bekatutik sendatzen gaitu. Eta zenbat ordaindu behar dut sendatua izanaz? Ez errez, berak beti eta doan sendatzen gaitu. Nekatuak eta zapalduak sentitzen diren pertsonei berarekin joatera gonbidatzen die. Norbait Jesusengana hurbiltzea bihotzaren sendagilera eramatea da. Esan genezake, senide, nik ez dut zure hainbat arazoetako erantzunik, baina Jesusek ezagutzen zaitu. Jesusek maite zaitu. Senda zaitzake eta zure bihotza baretu. Zamapean dagoen edozeinek bere iraganari buruzko fereka behar du. Iragana sendatu. Gertatutakoaren gainean lastana sentitu. Barkamena behar du. Eta Jesusengan sinisten duenak hauxe du besteentzat altxorra. Barkamenaren indarra. Zor guzietatik arima askatzen duena. Senideok ez ahaztu, jainkoak dena ahazten du. Gure bekatuetaz ez du oroimenik. Berrion pozgarri honek bete dezala zuen astea. Bake eta on.